Eskiteko antijo gantziken, berkatu. Bueno, atzaldeon, da ongi etorri gaurko udal osoaren ezoiko bilkura. Ezoiku edanez, ez daukagu aktaik eta ezerre, eta esango dugu, gaurko ezoiko bilkura honen arrazoi edala, 2008ko ordenantza fiskalak zerga eta tasa eta prezio publikun ondare prestazizun onarpena, behintzet behasen bozketie eiteko. Berezixe izetea, ordenantza fiskalan tramitazizue, legik betekizun batzuk jartzeizkulako 2008 aplikau alizeteko, denbora batzuk bete berra daude, bai boletina bialdu, esposizizun egon berriz ETB, eta horrek eskatzeu 2008ko urtarriak batetiken nahi baldin mateu vigente euki ordenantza hauek atzeaka jutezea eta atzeneko urrixen biharrengo aztie baino berandu onartu ezkeo nahiko justu ibileikela. Guk esango deu, ordenantzakin lehenengo, ordenantzakin hasiko ginela irailak 12ko batzordin, antolakuntza batzordin komentauen duen, ja ordenantzakin hasingo ginela, batzorde ondoren kontu hartzailik bialdu intziun batzordeko kidiei pixket ze lege aldaketa egon dien eta behaueke ze aldaketa tekniko proposatzen zituen eikie gaur egun dauzkeun ordenantzatan. Baite bialdu zan horrekin, beti referentzi bezala ibiltze deun, gure antzeko 20 herri desberdinen arteko tabla bat, bakoitzen nun gauden kokaute ikusteko, eta nik esango nuke baite bialdu zala baite, KPI-ek, guztura arteko zemat izen zan, 2008 ze aurre ikuspen zeuden, eta orientazio bat behintzet. Hori izen zan, irailak 12ko batzordien, irailak 19 urrengo batzordie ingendun, iraileko ohiko plenoako onartu bertzin irizpenak onartzeko, eta horrekin batea, guk baite udal gobernuk, EAJ bezala, proposamen bat lantzau gendun, gutxi gora bera gure ordenantzan aldaketak zer nahi genuen, onundi jungo zan. Bai izango dugu, aurten guk pixket berezisek dila alde batetik, prentzane jarraituko zalako, zaborran taziek, zerrezan asko eman dulako, eta prentzan unero egialako ikusten, herri desberdinek, ezoiko igoerak anuntziatzen nahi dielako, eta pleno asko pasaudi batie, eta eke nahi dielako, ezta. Hoxedanan arrazoi da, Europako zuzentarau baten transposizio indala Espainixene, eta horrek obligatze gaitula, lege horren arabera, esate be, zaborran kostiek ezin debela izen defizitazuk, hau da, herritarrak, enpresak, merkataritza, ostalaritzak, pagau inberdula kostatzeana. Horrek egixe da, tazan ordenantzikin, udal tazan ordenantzikin talka pixket eiteu, porque ezin da kobrau kostatzeana baino gexo, honek ez du esaten gexo kobratzeko, baizik eta ez talduri ebeintzet euneko iritsi inberdeula. Eta zaborran tazik geure hartin eman diu debate desente esango nuke, lehenengo aldiz dalako bat eman komunidadik, kostie eman diulako banaute, alde batetik herritarrak eta merkataritza sistemik, hau da guk kontenedore bidez jasotze deun sistema horrek ze koste dauken, eta bestalde bate banau diu industribilketik ze koste dauken. Kostik banaute eukitzea, pixket behartute sentitzezea bate, zarrerake, diru zarrerake banatzea, porque bakoitzek beretazie dauke, herritarrak beretazie dauke be, merkataritzak beri dauzke, ostalaritza beri dauzke, eta industriseke beri dauzke. Orduan hor, banaketa hoxeketa indinien, ez taldura maila desberdinek azaldu die, batzuk baginen gure proposamena ziratik izen zan, ez taldura horta, euneko horta, aiatzie, baina progresiboki jutie igoera hoxeketen, ez talde erdi batzuk ikustezan, bakoitzek berie
bakoitze berie faltazikon estaldura hori kubriu inbertzala. Bueno, horrek kontrobersi hori eotik, bueno, obligau gaitu pixket, bai kontu hartzaietza, eta baite gure taldi ere, zenbakisek eta azterketa sakon haueki behintzeta diru sarrerana, benetan ikusteko estaldura maila hasieran bota gendun, estaldura maila hori ala altzan, ala ez altzan, eta, bueno, azkenien ajuste batzuk eta indie, eta, bueno, gero ikusikoa bezala, pixket adostu da estaldure maila horta jungo gea, osea, bakoitzei faltazakon estaldurie igotzea jungo gea, naiz eta, bueno, ertengon bezala, zaborretakuek igual handi xamarrak izen. Bestaldetik nik esango nuke, zuei hitz eman aurretik, porque gero iruitzezat puntuz puntu bakoitzin, berdin errepikatzen ibili berrin, igual hasieratiken pixket bakoitzek orokortasun batin esplikatzien nahi baldin mau, bere ikuspuntue danan ingurun nola jundan, gero puntuz puntu bat ematek hitz emango zatzute, baina nabardura mazartzien nahi baldin mau, sartu, ez da. Bestaldetik esango deu, bestela garbi geneukela danok kotxe historikuna, lehengo urtineia aurreatu gendulako reglamento berri bat ertetzea zihula, eta de hecho ertendu, irailak 17 ertendu, publikaute dao Espainiko boletinin, reglamento berri bat kotxe historiko kalifikazio emateko tramitie errestu ekeala, eta urriak batetiken aurrea jarrikoala zuz esangot indarrien, eta orduan, guk geneuken exentzio hori euneko otamar urte, euneko ez baizik eta behin otamar urte egin da gero, historiko izen ez izen baizik eta antzinetasuneatiken, kendu ite ginen, obarixe aplikatze ginen, kotxeko impuestun, eta hori kendu ingoa, orokortasun bat izango deu. Bestalde bat esango deu, pixket euki deula batxe, olako nire ikuspuntuti behintzete, nik ez dakit ezan, geizki ulertue, zer, egize da guk tasak eta zergak orokortasun batin euneko 3,1 isotzie proposau gendula zieran. Proposamen hori guk esan detan bezala, irailak 19ko batzordin egin gendun, irailak 26 beste batzorde bat egin gendun, batzorde hartan gure proposamena arezan, baina hondi garbietzan ikusten talde batzun proposamenak zein izango zien, batzunak pixke berandu etorri zien proposamen osek, hor intentau gendun, alderdi sozialistik, iruitzeziko lako 3,1 gehitxo zala, nik ordun beste talde da nahi proposamen usten, 2,8 bat zatik ez gendun onartzen, eta harta, tasa askotan eta irizpen askotan ikusiko usten bezala, irizpena dalako bakarrik, ze porcentaje isotzean, danok adostasun batea iritsi lehike gendula, ez da eon, adostasunik, eta ikusite, adostasunik ez dala eon, ikusite, aztelenin egin genuen batzordien, irizpenak eman zinin, bozketak zehera eta eon dien, gure taldiek, gaurko plenoa behire, naxozun etortzie garantidanakin 2008ko ordenantzak onartuko zila eta etzila garantibatekin eukitzie, azkoitea baik eskuelu zauziun adostasun batea iristeko, eta azkoitea baikin adostasun batea iritsi, eta emendiakin batzuk sartu diteu, antolakuntza batzordien eman zien irizpenak aldau eiteitu benak. Orduan, nik pixket nire resumena indet, hitz emango izutet bakoitzek ordenantzan ingurun eta tasauen ingurun esatien nahi duna esateko. Janire, bai? Bai. Azkoitiko PSE taldetik, beti eungea prest gaurko osoko bilkura dakarkigun ordenantza fiskaletako akordizue lortzeko. Izene, anak esan duen bezala, oindala egun batzuk arte, uste genuen, lau alderdixen arteko adostasun ez hola. Hasieran planteau zitzaigun igoera, gehiagizkoa iruditu zitzaigun gure herritarrentzat. Eta are gehiago, irailean inflazioa nabarmen murriztu dela esanez argitaratu diren azken datuak jakinda eta kontuan hartuta. Sozialistok ez dugu Azkoitiarren karga fiskala handitu nahi. Uste dugu, tasak eta zergak sistema bidezkoagoa eta progresiboagoa eratu behar dutela. Gehien dutenak ekarpen handiagoa egin dezaten, eta errenta basuenak babestu behar zaizkie biztanle ahulen sektorei. PSE-etik, utzik dauden etxebizitzetarako, etxebizitzaren euskal legea ezarritako kanona babesten dugu. Hau da, 10 euro metro karratuko.
Kanon hau 10% handitzen da utzik jarraitzen duten urte bakoitzeko. Hemendik, udal gobernuari eskatzen diogu, has dadila horretan lanean 2006ko ordenantza fiskaletan aplikatu ahal izateko. Azkoitiko PSeko udal taldeak ez du ordenantza fiskaletan atzera pausorik egotea nahi. Eta beti esaten dugun bezala, garrantzitsua da horrelako gaietan herritarren aurrean bat eginda agertzea. Esandako aintzakotzat hartuta, Azkoitiko PS udal taldetik 2008erako ordenantza fiskalen proiektuan abstenitzea erabaki dugu. Benetan, pena handia ematen digu guztion artean adostasuna lortzeko aukera alferrik galdu izana. Kontuan izan da, Azkoitiarren herritarren ongizatea dela inporta behar zaigun gauza bakarra. Bukatzeko esan, liburuak eta bestelakoak saltzeagatik prezio publikoaren ordenantzan alde bozkatuko dugula. Garrantzitsua delako horrelako ordenantza bat araututa eta ezarria izatea. Eta taxi tarifen igoera ere babestu egingo dugu 100 hori urtero taxilariek eskatzen dutelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Janire. Jose Joaquin. Bai, gu uste gaurko behintzet nahiko erreza egingo zakula gure erabakixeo gure botua arrazoitzi behintzet. Udal gobernuk onartu ditu bakarrik Azkoitia baik egindako proposamen danai eta horren seinale batzo komunikabideetan argitara uzan azken orduko akordizua. Urte askotan defendeu ditugun gaixek emateu gaur onartuko dela. Badakigu tasa eta zerga kobratzik gutxine daukeen nahi laguntzeko ezinbesteko arma bat dila, baina nola eta zeinik kobraure kriston aldi da hola. 2017 herritarren etxen kontribuizue izugarri izozan, eta industriana berriz beste harxein konparaute gutxixo kobratzea pasau ginen. Arrezkeo horrela mantendu da, eta lehengo urtin industriala bat abestin median jartzie lortu genuen arte. Baina, Azkoitiarren etxin kontribuizuk ondik garesti izeten jarraitzeu eta isotzie jarraitzie proposatzen zeben beste alderdi danak. Aurten guretzat momentu ezin hobi da, isoera hori ezeiteko, zaborran tasan derrigorrezko ezoiko igoera bat aplikatu beharko deulako, hau da, ezoiko dirubilketa bat egingo deulako, eta horrela azaldu dixogu beste alderdi xeira. Eixe da, denontzat zerbitzu egokixen nahi baditxeu, gaur egun zergabilketie ezinbesteko neurrixe dela, baina gure ustez oinarte aplikatu dara behintzat eta etzauken koherentzia hondik. Hemendik aurrea, industria egunetan atezate jasotzezakoen zaborra herritar denok oinarte bezala ordaintzie hilaga, eta industria hoxen jabik ordaindu berko be, zerbitzu hori. Herribidik izorratzetu ben egursaliei beste harri gexenetan bezala izurrauteko hori bihaxek konpondu araztea behartu bergen ituzke. Hemen, akorda berazi, lehengo hortin herribideen gai honi irten bidie aurten emango zikola idatzike utzi genula, eta nire ustez bentzet, nire gitela hondik ez dela aurrera pausoik eman. Asko kutsatzen kotxe zaharraire hogarixe emati etzauken zentzu hondik, eta pasaden lehengo urtin etxe utzen errekarguen hartuta egeo, gure ustez bentzet haratago joan berko endukela pentsatze deu, etxe bide bezalako programeta bideratueko etxe bizitzei etzako kontribuizioiko brako, eta bestalde berriz erabilera gutxi emate joen biharren etxe bizitzei bai. Guk usteet zergabilketa hau dala beti defendau izen deuna, eta emateunez bere frutu ematea dijo. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Asier? Bai, atzaldeon. EH Bildutik esan ordenantza fiskalan lanketia aztertzen hasi ginenin, tasa eta zergan inguruko gure baremue epini genuen batiz bat, KPI estimazizun arabera, iturri ezberdinetako zeak hartu ez, erreferentzi, eta guk hor zentzu hortan hasieratik 3,1 proposau genuen. Hasieran okerrez bana iziriz menin
hiru alderdi eundin egintzet, 3,1 hortan ginen. Eta, bueno, gero egin dien aldebikotan eta egin diteun bilkuratan eta, bueno, aldaketa hori eman zen, 2,8koa. Guk hori ez genuen ikusten, bueno, nik momentu hartan esan aztertuko genuela, baina ez genuen ikusten KPI-n azpitiken egin bertzanik, ikuste dugulako, bueno, egoera ekonomikue zantzu oso daude, bueno, okerrea juleikela baita, eta uste dugulako diru sarrera potente bat eukitzi importanti dela, olako egoeratan koltsoi ekonomiko hori eukitzeko. Orduan, zentzu hortan, guk bintzek geure eztabaidetan ez genuen ikusten 2,8ko aplikatzia, eta kasu hortan, egin genuen 5 emendakin prestau genitun, lehenena, 3., 5., 7. eta 8. nolabait, 3,1ko indize hori aplikaute izan zaidin. Bestetik, bueno, esan duzten bezala, zaborran legiena guk ondo ikuste genuen, horren igoeria, progresibu aipau genuen hasiera batin, baina, bueno, baita, bueno, progresibotasun hori egixe da etxe bizitzai sumauzako azkenengo urtetan, orduan horrez genuen gaizki ikusten, ez da, euneko ze hori, aplikazio hori eki, eta ustez gaina hau batez, antolaketako zean, egon zan puntu bakarri zentzela, hau batez? Bai, 4 puntu. 4 puntu egon zien hau batez. Bueno, hau bat zan, zaborrana, eta horrekin guk horrekin aduz. Eta bestetik, guretzako kontra esanik handineo ikuste genuna zan, onda ezunen igiezinen zergana, ibi daukizionez, guk horrez genuen ikusten ibi etxetiarrai kendu inbertzikonik, guk uste genuen hor indizio hori mantendu inberdala baita, batiz bat 3 arrazoigatik, batetik diru sarrera ekonomiko handiena alako, etxe zei pintzazakoena, bigarrenik ulertze dulako progresibu dela zentzu hortan baita, dauden baremun arabera gehi ordaintzeu handixoanak, bintze dauden baremun araberakue, eta 3. Beste 3 alderdixo baita ere hori aplikatzi ulertze genulako, zeite ezalako, eta guk hori hola zeite genuen. Ez genuen ikusten ibi etxetiarrai zeakendu bertzakonik. Eta bestetiken, iaz ipinizin errekarguek zehai, etxe utzen nahi, aldaketak plantea dit, aldaketak hartu diazkenin, baina guk ikuste genuen, iaz ipinite urtebeteko epin aldaktzen hastie prezipitau edala, uste dugu politika egoki bat dan jakiteko datu estadistiku berdila, eta hortako berdala demora bat, berdala 2 urte, 3 urte, datu eukitzeko eta horrekin abalatzeko politika egokixe da noeztan. Eta zentzu hortan, gu proposatzen genuen gutxinez 2 urteko referentzi bat hartzia, eta ikustie aurten etxeienakin baita ere, datuko iziditze ben, egokixe dan ez dan, orduan, kasu hortan desadostasune geneuken, eta, hoien zeakin, hausnarketa horrekin, antolaketa batzordin proposau genuen 3,1ko zehara mantentze genula. Atzo askoitea baita EAJ-an hartin, egindako akordizun 3,2ko igoera planteatza, guk 3,2ko egoeriei ez dugu eski ikusten, KPI indizie referentzia hartu, baina 3,2, harritu ingatu horre pixket, 3,1koen baldin bagen euken danon arten, PSen salbuespenakin onespen hori, ez dugu, pixket harritu ingatu 3,2 izetie, baina, ulertze dugu baita, holakotxe aktibo izen da baita, zanet, bakoitze bere posizio defendu diteu, konsensuena batzutan egokixi izelege, eta bestetan bilauleike baita diferentzi politiku, eta egon laizke diferentzi batzuk garrantzitsu dinak, orduan, gu zentzu hortan 3,1ko horrekin zein dugu. Gaur guizin ikusiko zenuten bezala emendakinek erretira binditeu, 3,2ko zeak guk onartu ingo dugu, osek, eta bigarrengo puntun aurkako boska emango dugu, ez gaudelako adoz horrekin. Eta, hoxea pixke gure hitzartzea. Bale, eskarrik asko. Atzenetik hasiko naiz erantzuten. Por supuesto, geure diferentziek eukile egiteula, hasier. Baina nik nik desde luego azteleneko batzordin kriston sorpresi hartu nun. Porque nahi norbaitek esate mait,
esango izut, eta azkenin esaten bait, esango izut, eta ostegunin irizpenak jasotzeitu 2,8-kin, eta astelenin batzordea iatzegea, eta ez dauket inungo berririk, neure kulpi izango zan igual, baina nik emanun onartu diabe 2,8 hori. Porque aldebikotasunin egon ginenin, en ningún momento etxizun esan, ez, bueno, izen leike, olako zea bat esan zizun. Eta bialdu nizunin WhatsAppa, ez nizun bialdu galdera bat einez zuek zehingo izuten, baizik eta jarri nizun. 2,8-kin jungo gea, punto. Ados, guk itzeingo eta esango. Orduan, esango horren zai gelditzen naiz, aiatzea batzordea, eta ikustet, 3,1 kontra bozkatze zuela, ostra, dano geldiu ginen, zur. Karo, horrek, beste batzu ire, papelak aldau entzizko ben. Da baino, karo, batzui papelak aldau entzizko ben bezala, ostegunen hau bukauen du nin, ezan genuen dago zein berdegon, osea, azterenin bukauen du nin, ostegunin plenu daukeu, eta zerten berdu plenun. Zerten berdu plenun. Porque plenun eman baldimazien batzordeko bozketak, gauzuk etzeben ertengo. Osea, gauzuk etzeben ertengo, porque hauek aztenio intzien, eta plenun, ez dakiz ingo zeben, o aztenio, o alde, o kontra. Orduan, hori ikusike, eta nahi askoitea bai etorri zen, zentzin, bueno, zein berdeu? Bueno, zein leikei hau. Horrazi ginen hitzeiten, bai egiz ezan berdet, eta etza guztau, negoziaketa batin beti zozen unbaiten laga berda. Iruitzeza guk askola deula negoziaketa hontan, da beste batzuk batez. Porque beharek esan du, danak onartu zeizkola. Danak, nik uste negoziaketa batin nunbaiten lagain berdala. Konseiu deun bakarra, da, egixe da baite, eta esangot bere alde, 2,8 bajatzeko eskau ginonin, bai etza esantzula, beste zerren truke. Zera, beste zerretzula moitzen, 2,8, 3,1-etik 2,8-rea. Baina gero negoziatzen hasi gehan nien, euk esan dek, dana eta dekela. Orduan, ostra, guk ixe dana lagadi hau, como quien dice. Eta 3,2 horrena izen da, ez du konpensatzen, irixe ez isotzie, 3,2 isota beste dana, ez geha iatzen konpensatzea, baina bueno, rekargukuke bisek kendute horreke iso ingoiu, badazkiu, badaudela, aurten onartu din, 60 bat, salbuespen, datorren urtin, estinak onartuko, eta horrek rekaudazio xure iso ingoula, batak bestie ez du konpensatzen, baina hori zen da pixket motibue, 3,1-etik, pixket 3,2-rea isotzie. Kalkuluk ez dilako eken, oin momentun ez da kalkulatzen guk hau dana isota zer rekaudazio geixo ingo dugu, ez dugu ingo. Referentzit desberdine daude, herri bakoitze pixket jutean lekotik. Guk oinarte aurreko urteko KPI ibili izen deu batzutan geure ordenantzak isotzeko. Bueno, kasu hontan, zaborrake, nik esango nuke, enpresatik ez dut esango, 100% igoerie daukebe, baina, bueno, herri askotan, enpresak, herritarrak, merkataritzak eta ostalaritzak dana daukebe 100% igoerie. Esango nuke, igual, bakarrenetakuk izango gehala, oinarten terauna izena bintzet, diferentzia hau inditeunak, osea, lanketa hau egin deuna de mankomunidade berdinine beste herri batzuk ez behin bereiztu zen izemat iso, baizik eta jundie orokortasun batin zemateko estaldurie faltazaku orokortasune isotzea jundie, guri kostaintzaku lan asko eman diu horrek esan detan bezala lehengo urti ezalako, eta hor bai, kritikie bi alderdixoi, bai Azkoitia Gairi eta bai Etxe Bildu ire, bate gerrik erakutzi ez deustelako pixket, konfiantza pixket ez deustelako laga, udar gobernun gainin, zenbaki hauek esan zinin, hartu itzute pixket pintzakin, lehengo urti edeu, lehengo urteko kalkuluk etxena igea, eta guazen pixket progresiboki, eta zeuk esan dezun bezala, batzordetan, esan zen duen, eta aktan da, osea, progresibotasun hori geizkietzen nula ikusten, karo, gero zeuen aurkezpena intzen dutenin, ja ez zeuen progresibidadeik. Osek, progresibidadi ez zeben aziratik nahi, batez. Orduan, esfuerzo handi bat suponio izen diu,
Porque ezke bestela, igual guzelako itea, da igual kriston aztak, exe. Aurten itxoko genuen mordue, eta gero datorren urtean igual bajau marko genulako. Datzatelako iruditzen horire imagen ederra ematen eginenik beste danan hartin. Berdine gertauko zalako baite, Jose Joakinek esan du bezala, hainbeste urte damarrebe, zaborran koberturi eskatzen, lehen urtean iso bagendun, dana euneko 15, urten igual erretarrai bajatzen ibili berko gendun. Porque oinarte datuk eukidikeu osotasun batin, ez dikeu eukizekule datuk banaute, eta esanetan bezala, ez dikeu gu bakarrik euki, gure man komunidadien herri danak eukiditube datuk banaute, eta ez dakit ondik beste plenuk pasau aldino ez din plazau, baino batek badakit pasau ditula, eta dana iso diso berdin, eta bestike ustet bertinetik endijula. Orduan, esforza handi bat egin deu, progresiboki aplikau egin deu, enpresa isotze xo euneko 40, baina beste herri batzutan dana isotzako euneko 40, beste batzuk anuntziau behondik eta gexo iso berde bela, eta progresiboki isotzen jungoiela, horten danetik egongoa. Orduan, neik, hori ez, pixket, negoziaketi da honin, eta galdera batekianin, o proposamen batekianin, espaldima erantzuten, eta gero plenoa etorri, eta batzordea etorri, eta ikuste badeu, eta oin? Horrek abokau gatu, azkoitia baikin adostasun batea iristea, eta 3,2 horrek, hortik erten du, esan duelako, pixke gexo horrek hau dauko dugu beste danetatiken, 3,1 hori, o 2,8 hori, guk jarri genduna irizpenien, 2,8 hori, ibixen ez deulako, eta zeuk esan dezun bezala, ibixetik da, gexena rekaudatze deun, zea. Orduan, pixket hola jundala. Ez dagi, bat-ematek gexo zateko, zehoz ezateko, Janire, Jose Joakin? Guk negoziaketak nola gondin pixket azaltzien egin dugu baite, Bildukin 3 saixotan egon geha, eta, aziratik adoz ez gauren puntu egiztezue gure ibintzeton hartu, PNU-ekin saixau geha, eta inditxeu 3 saixo batez negoziaketatan, eta eixe da, Bilduk azkeneko batzordin danok sorpresaz lagitun horrek kriston bezerin diula guri, enbate honez negoziaketatan, eta horrati onartu ituzuela zuetanak, eta, eta PSE-ekin berriz, guk geure azalpenak eta geure proposamenak batzordetan egin itun, hauek geho bihatu zizkuen 2,4ko iso erie nahi zebela, eta guk esan gizun, horrekin hitzetxeko adoz, eta besteanakin guk gure proposamena eman gitula, eta behauenak ematen baitu hitzetxeko ez dagoela inongo eragozpendi, baina ez di gurekin kontatun jarri eta holaxe kondila negozia dizuk. Bestalde, aurten diruzarrera ondine esan dezu bezala zuk hasier, ez dela izango ibixena, zaborrana izango alatu duipe, eta 3,1 isoko bahendu ibixena, baino dobli izango ala zaborretik jasoko duna aurten. Iso beria, tazia. Hasier, zeuzateko bai? Egixe da ez nula zea erantzun, baina antolaketa batzordeako eman genulako, antolaketa batzordeako eman genuen gure erantzuna. Azkoitea behiren kasun, izan duen bezala 3 bilera egin genitun, eta 3etan gure proposamena esan genuen ez genula ikusten bigarrengo puntura, nik uste hortan oso transparenti izan gehala, eta oso garbi zein dela, eta hasieratik plantea deula 3,1ekua. Egixe da, hemen euki genuen bileran, esan nola, 2,8ko aztertuko dugu, baina gure taldien erabak izan azkenin, ez 3,1ko hori minimo dela, eta hori dakarri genuna antolaketa batzordea. Ez usteko hartu zela, ez dakit, hola di prozedura baita, zanet, orduan 3,1ko, 3,2ko igoera igo, ibi etxetiarrak entzeko, iruitza baita, iruzurra eki dala baita batik entzio, baina bestetik aplikatze du baita. Horren, egixe da presak haineko emateula baita, akorri zu, eta behaxeko oso guztu daude, eta ondo horten diuzte jokaldi horrek, baina ez dakit oso, guri behintze zalantza asko eman dizkigu nola zein dan, eta horrekin zein, baina batiz bat, hori 3,1ko zeatik abia puntu baldin mazan, 3,2ko irutzagu
argazkitiken kanpo usteko modua alabestik baita, eta 3,1-eko zeakien junezkio, ez dut uste gaurko plenuen aztakeria hundi gertengo zunik, ez da. Uste, askoz konsenso gehiago hola egezula, bakoitze bere bidetik junde 3,1-eko hori zalako elkartzen gindun, aziratiken, bueno, egin dan movimenduen zeakin alderaute. Bona, ben tema bat dago. Ni seguru nao, batzorde aurretik erantzun bazenun 3,1-ekin segitzezen dutela eta 2,86 ezetzezatzen zinotela, gaur 3,1-ekin etorriko ginela. Eta seguramente akordizue zuekin itxile. Seguramente. Eta zeatik ez da inorduan, 3,1-ekoa? Porque ez talako guztau nola jokaudan. Ja, baina zauen artekoa posizio goza baita. Ez, baina, bueno, eta gero ibixere kendu indalako. Claro, ez da hori iruditzen. Bueno, baina horta geldiu gehalako, hauekin zehaitea. Osea, hauekin adostu deunin, marra gorrixek hortzeuden. Orduan, marra gorri hosek, eta Googleen ez genuna zan, gaurko plenoa ez etortzie, ze pasau berdu? Porque dano dazkiu inderra nola dauden. Claro, nik genekixen gaur zuek 2 gutxixo etorreko zinetenike. Gu bat gutxixo gaude, igual 2 gutxixo egon lehike genuen, momento matin. Orduan, karo, hemen gauzek asko aldatzeie, segun ze inderrak nola dauden da nola ez dauden. Orduan, incertidumbre horren aurrin, lehen etxideu ordenantzak atatzie. Eta ordenantzak atatzik, bueno, suposau diu, hauekin akordixo batea iriztie, eta akordixo horta iristeako garaxen, bueno, laga diteu, birien, nahi ez genituen gauze batzuk. Baina, bueno, holatuko da. Bai. Bai, ez aipatzi bakarrik ondigenek gara ez gaudela, OHZ eta ahozko emendakin batekin 3,1 iso eta aurre hartengo lukela, pres bat emazau bete. Guk hitze emanda daukeu akordixuei eta emandako hitze ez batzea botako. Osea que, bueno, da, hazingo bea, bale? Bueno, lehenengo puntu daukeu, 2008ko trakzio mekaniko dun ibilgailuen gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, hitzaurrien esan deun bezala, irizpen honek emendakin bat eukidu. Azkoitia bai eta EAJak emendakin partzial bat, zuzenketa partzial bat aurkeztu disobe, eta zuzenketa partzial horrek esateuna da, bueno, laugarren atala aldatzeu bakarriken. Dala, igoerie 2,8 zen berrin, igoerie 3,2 izangoala. Bestela, lehenengo aldaketie zuzenketa tekniko bada, mugikortasun murriztu edaukebenan inguruen legea esartzie, redakzizue. Bigarren gueda esan deuna lehen ibilgailu historikuna, elimina hauetea 30 urtetik gorakuen obarixe. Hirugarrena da, bonifikazizuek daudenak familixe ugarixentzat, bueno, errenta progresibun arabera esartzeiela. Eta laugarrena da, bueno, emendaute izendana. Orduan, prozedimentu izangoa, lehenengo emendakine bozkaukoa, eta emendakinek ondo ertetzen mau, gero irizpena bozkauko deu, laugarrengo hori ja aldaute. Bale? Orduan, ez dakit, batematek zoz ezati nahi dun, o... Bai, Jose Joaquin. Ez bazala geixen kutsatzen kotxe zaharra igoarixe kentzeko ordue, eta, bueno, bestik bezala ordaintzeko ordue, eta, bueno, beste erabatea esan da berriz, autozaharrak eta historikuk ezberdintzeko garaxe bazala, gure ustez. Bale, beste inork? Bai, bueno, gu lehen nahi emendakine sartu genizun, eta laugarren emendakin partzial bat bezala zein genuen, orduan guge bai esku bozkako. Bale, orduan lehenengo daukeu bozketie da, Azkoitia bai eta EAJak aurkeztutako zuzenketa partzialan aldeko bozkak. Kontra, abstentzioa. Unai, Barkau. Aldeko botoak, EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa, PSE. Beraz, onartuta.
Eskerrik asko, orduan, behin emendakin partziala onartute, irizpen osue bozkauko genduke, eta horrek etxeu, esan detan bezala, irizpeneko laugarrengo puntue aldaute gelduko litzeke, eta igoerie 2,8ko izen berrin, 3,2ko izango litzeke. Orduan, aldeko bozkak, abstentzioa, Unai, Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE, beraz, onartuta. eskerrik asko. Bigarrengo puntue, 2025erako ondazun higiezinen gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, bigarrengo puntu hontan, bi emendakin, bi zuzenketa partzial egon die, Azkoitia baik eta EAJak aurkeztu dituenak. Bestelare, esango deu, puntu hontan 3 bozketa geneuzkela. Orduan, zuzenketa partzialak afektatze sobe bigarrengo puntuei eta 3. puntuei. Orduan, lehengo engoteu zuzenketa partzialak bozkau, eta gero jungo gea bozkatzea dagozkizon 3 puntuek bertakuk. Lehengo zuzenketa partziala aurkeztu debena da errekargotan dauden salbuespenetan 12, 5 eta 5 kentzie. Hori da aurkeztu dan zuzenketa partziala. Lehen esan deun bezala, kasu hontan die, konsumun araberako bi salbuespen zeuden ezarrike, batzan denboraldi batean bizitzeko diren etxe bizitzak titularra Azkoititik kanpo bizi bada, Azkoitian erroldaturik ez badago hain zuzen, hor konsumo bat eskatzezan, salbuespen hori aplikau alizeteko, eta bigarrena da, aldi baterako bizileku den etxe bizitzetan, honako baldintzak izen da, ez? Bukaeran da, bertan bizi etxe honarren, beste etxe batin Azkoitin bizi, Azkoitin beste etxe bat euki, eta hor ja beste konsumo bat eskatzezan. Orduan, bi salbuazpen hauek kentzie da zuzenketa partziala. Orduan, bat ematek, zehoz esateko? Bai. Errekargu honen helburue harrexen dauden etxe utzei eguneroko erabilera bat emati dela esango genuke. Eta, hemen salbuespen hauetan, etxe bizitza erabilera gutxi emate soenai launtzea bezala guzela, eta ez zagula ondo irutzen, eta baina ulergaitza egizagula, ezin deula entendio, gure herritarrai, hemen bizi nahi, zea gexo ipintzeizko honin balditza zorrotza hauek, kanpun bizi nahi baino. Hori ezin dugu ulertu, eta horregatik eskatze dugu salbuespen honen, bi salbuespen hauek entzia. Eskerrik asko, bat ematek? Bai, esan eta bezala guk errekarguena ez dugu ikusten, hori noni ez etza oskago xo, guk uste dugu denbora bat eman berdala, eta datu errealan arabera berdala, eta ez kasuistikan arabera, o segun zeinen ze karpenen arabera, guk hau ez eskuen zaingo du. Orduan, zuzenketa partzial honen aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, Unai? Bai, aldeko botoak EAJ eta Azkoitia bai. Kontrako botoak EH Bildu. Abstentzioa PSE, beraz, onartuta. Eskerrik asko, Unai. Eta bigarrengo zuzenketa partziala puntu hontan sartu dana da, 3. atalai dagokizona. Eta 3. atalien, aurre ikuste ezan, etxetiarran ondazunen gaineko zerga igo eikie, eta datorren urtin euneko 2,berrotalaue izetie, koefizientie 0,02 6 izetie, eta emendakinek eskatzeuna da ez isotzie, ondazunen gaineko zerga. Ez dakit, bat ematek, zehoz esateko? Ez, orduan, bigarren zuzenketa partzial hau, aldekuek, kontra, abstentzioa, Unai?
Aldeko botoak EAJ eta Azkoitia bai, kontra EH Bildu eta abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. Bale, ordu noin, berez, ja, irizpen honi dagokizon 3 bozketa tajungo gea. Lehenengo bozketiek ez du euki emendakinik, beraz, daon bezalaxe izango litzeke, eta esango deu, hemen aipagarrixena dela guzela sartzea obarixe, bizileku, hau da, jaurlaritzai, bizigune programan txiez hartu ezkeo, alokairureko, bakazu hoxetan, 89ko obarixe eukitzeko posibilidadi eukiko lukebe ondazunen gaineko zergan. Eta gero ja indiena die pixket zuzenketa tekniko batzuk errekargun hasieran ez salbuespenetan, baizik eta bere artikulu batzutan, bueno, idazketa zuzenketa batzuk. Bale, batematek, zoz ezateko? Bai. Bueno, erabilera gutxi edo erabileraik ez daukeen biharren etxe bizitzek merkaturatzie da helburue, eta bueno, gure ustez obari honek hortan lagunduko eta alde, bozkako gula. Beste inok ezer ez, bale, orduan, aldeko bozka, abstentzioa, nahi, Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai, abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. biharrengo puntu hontan, zuzenketa partzial bate honda, beraz, hemen da hon irizpenien 5-12 eta 5-13 kendu ingo genituzke, onartuek izen dielako, eta da, errekargun salbuespenak, bueno, alde batetik egin die danak ordena saldau, bueno, pixket salbuespenan arabera ordenau die gaur egunien, eta ingo genituzke 5-12 eta 5-13 kendute daudela pentsau berdeu, bozkatu ahal izeteko. Bale, orduan, aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, unai, Aldeko botoak EAJ eta Azkoitia bai, kontrako botoak EH Bildu, abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. Bale, eta hirugarrengo bozketie, bueno, hemen igoera bat aurre ikuste zan, baina emendakine onartu deu igoera ikestula eukiko ondazunen etxetiarran hiri ondasunen gaineko zergak, eta orduan, bueno, irizpena aldaute hilzengo litzeke, eta ez genuke ezerre isoko landalurrek ezin die iso topin daudelako, industrianak ezin die iso topin daudenako, eta herritarranak erabaki da ontxe zuzenketi onartute, zuzenketa partziala onartute ez isotzie. Beraz, aldaketa hori egin da, barkau bai. Bai, zera esaten nuke barrik, bueno, zaharreran arazoitu dugu emendakine, eta, bueno, ez nigu errepikatzea, baina, bueno, esan, igai honek azken urtetan guri, ebi etxetiarranak buruko mina asko mandiula, eta bakarrik oine udal gobernukin adostie lortu deula, eta nola ez, guztua emango xugula gure bai eskua. Nik hemen puntualizau, zuen motibu hau ez isotzeko dela tabla hortan goxeen gaudelako eta abar. Tabla hori referentzi bezala aukitzie, nahi oso egokixe iruditzezat, referentzi bezala, baino ez itxu-itxun tabla horta jutie. Eta ikustet batzutan itxu-itxun tabla horta jute zeatela. Zeren tabla hortan, lehengotiken hasi eta 8. 10. o 3. batzutan kristonaldiek daude. Industrixen ez dezu erdixen gaudela, baina ezke industrixen lehengo 10 uste topin gaudela. Orduan, karo, 10 gaude, baina topin. Orduan, hori da lehen neoti bezalaxe. Hemen ez, hemen desberdintasun handixek daude herri xen artien. Orduan, niretza referentzi bezala ondo da, hori bizten eukitzie, baina esan deun bezala baite bada udaletxin gexena errekaudatzeun zerga bat. Orduan, horreire kontu neuki berdala, udalak baliabidik asegura hauen berditulako, gure gaztu gorak adijustelako, kosti gorak adijustelako, eta orduan, zarrerak eukitzie. Hortengo negoziaketan ondorixoz, ez isotzi erabaki ozea indeu, adostu deu, baina horrek ez dukentzen datorren urtetako, referentzisek referentzi, gure ikuspuntuk beste batzuk izen lehike bela. Bai. Ez, bakarrik esan, gaurko hontan, garbi dagoela, itxu-itxun ez guzela, bestela bakatzi eskako lukuelako, eta, ez isotzikin konformau gehala.
Vale. Bueno, hirugarren irizpen honen aldeko bozkie. Kontra. Oinez kontra, eixo zapa. Abstentzioa. Unai. Bai, aldeko botoak EAJ eta Azkoitia bai, kontrako botoak EH Bildu eta abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. Ezkarrik asko, Unai. Bueno, hirugarrengo irizpeneago ez, dala 2025erako hirulurren balio gaikuntzaren gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, honeke zuzenketa partzial bat dauke, Azkoitia bai eta EAJak aurkeztu debena, eta zuzenketie berdine da, esan deun bezala, da, bueno, 2,8 iso berrien, 3,2 isotzie aurkezteala, proposatzeala. Orduan, lehenengo zuzenketa partziala zein berko genduke, onartu berko genduke, eta ondorenien beste puntu danak onartzeko irizpen osue bozkauko litzeke. Ez dakit, batematek zoz ezateko dauken? Ez, bale. Orduan, zuzenketa partzialaren aldeko bozkak, abstentzioa, Unai. Bai, aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. Bale, orduan oin tokatzezakuia irizpen osue zehaikie, eta bueno, lehenengo irizpen honek lehenengo puntun dauke, aldaketak sartzie bat eta bi atalien, bueno, ordenantza fiskaletan foru araure egokitze gehalako aldaketa tekniko batzuk dauzke, lehenengo irizpenien, eta biharrengo irizpena izango litzeke, zuzendute geldiuko litzekena, biharrena, ez barkau, biharrenare koefiziente berrisek sartzie die, urtero aldundisek aldau itxeitulako, eta hirugarrengo irizpena da aldaute geldiuko litzekena, hemen daudelako koefizientik 2,8ekin isota, baino 3,2ekin isotzie onartu deulako. Orduan, beraz, irizpen gozue jarriko deu bozketa. Aldeko bozkak, abstentzioa, aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. Bale, laugarrenea pasatze gea. 2008erako eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, puntu honek ez dauke emendakinik, egiz esan da, zergie berez, euneko posta aplikatzea alako. Bai dauzkena irizperin aldaketa batzuk sartute, batiz bat, obra batzuk eta eskutuko jardueratzat klasifikatzen baldin maie, hau da, baimenik gabe eindeko obrak baldin maie, horren ondorixoz, posible da gero, badaukebe obra batzuk, adibidez, plaka jartzik, eta obari batzu dauzkebe, orduan, eskutuko jardueratzat jotzen baldin maiteu, obari ez osek ez aplikatzie, orduan, redakzizun aldaketa batzuk eintzaizko gaur egun daukeun arauei. Batematek, Jose Joaquin. Autolikia isu etxeko horreztasunek batie ondo irutsi zakula eta horra klandestinui launtzei ez emati ere akaoa. Eta zerga hontan inguruko ise beste herritanatan bezala uneko bosta kobratzen jarraitukoa eta alde bozkagula. Ezkarrik asko, batematek? Ez, bale, hori da. Puntualizazio horitxi aztu intzat, aukerie jarriko dugu bate arauin herritarrak beak autolikidatzien nahiko baluke be zer gau, aukeri eukiko bela bate autolikidatzeko, batzutan guk igual likidazizue, berandu hobi altzizeulako, eta orduan beak aurrekontu eukite beak autolikidatzien nahiko baluke, errestasun hori ere eman ingozako bela. Orduan hori aklaraute gero, bozketa jarriko dugu, aldeko bozkak, abstentzioa, Unai. Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. Ezkarrik asko, Unai. Bosgarrena.
2025erako udal jabari publikoa okupatzeagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, bosgarrengo irizpen hontan, baite, kasu hontan, osoko zuzenketa bate onda. Bozketa osue, osea, irizpen osue dalako tasiekin eguneratz, osea, eunekuekin eguneratzie tasa guztisek, ezta? Jabari publiko okupatzeagatiko tasa danak. Beraz, eta osoko zuzenketi Azkoitia bai eta EAJak aurkeztu deuna da, eta, bueno, bestin berdine, 2,8 igoi berrien, 3,2 igotzie. Orduan, osoko zuzenketa onartuko balitzezke, irizpena onartute geldiuko litzezke. Ez da, biharren bozketaik ez litzezke ongo. Ez da, bat-ematek zozezati nahi du? Ez, bale. Orduan, osoko zuzenketien alde, abstentzioa, Unai? Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE. Beraz, onartuta. Eskerrik asko Unai. 6. 2025erako hondakin solidoak eta geldoak biltzeko, tratatzeko eta aprobetxatzeko edo deuseztatzeko zerbitzuaren tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. Kasu hontane, ez da zuzenketaik egon, eta, bueno, hasieran esan detan bezala, asko eman diu, hitzaiteko zea honek, ordenantza honek eta hondakinenak, eta, bueno, bukaeran proposatzea guzena irizpenien, izango litzeke, bueno, azterketa ekonomiko bat einde dao, irizpenien, bueno, nundik ertetze ben zenbakisek eta nundik ez deben ertetzen, eta esan detan bezala, estaldurak legiek, estaldure maila eunekoa jun berdeula esateu, bueno, guk dauzkeun datuekin, ja urten, inditeun kalkulukin, eunea aiau itegea, estaldura mailie, eta proposatze deuna da, bizileku partikularrak, merkataritza, ostalaritza, eta, bueno, hoxe da nahi, euneko 3,3 isotzie, eta tailerrak, batiz bat tailerrak, eta ekoizle handiak, eta baite industrigunetan dauden zerbitzu establezimentu eite, bilketi ere bere kostie daukelako, hori, koste hori kubriu alizeteko bilketikin, euneko 42,40 isotzie da proposatzeana. Bat-ematek? Jose Joaquin? Bai, bueno, guk 15 bat urte eskatzen jardun degio Europatik derrigortu berri zintzaituzte azkenin, guk hameste urtin eskautegu onartzeko, eta, bueno, hondik zaborretan lan asko dugu beteko, eta pleno hontan urte askotan defendauteko gaixek onartu izenare, uste zelaurago errin gehala, eta nola ez alde bozkauko dula. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Bai? Ez, beste guk ondik uste dugu igoeri, orduan ez duko dut, eta hainbesteko zai gabea, efusiidari gabe, baina onartu gu. Egixe ezan, baite, kontu neuki berko zan baite lehen esan detena. Dala, segun zein gendun, haiko ginela batzui, injustamente isotzen, da beste batzui ez. Orduan, bueno, gauzek batzutan eskatzi ondo dao, baina, bueno, oso desberdine da, datuk segun nola dauzketzun, ze iso berdan eta ze estan iso berrez. Orduan, aurretik egin deon baldin bazan, batzuk desentez gehiago egongo zinpatzen azkeneko urtitan beste batzun partez. Orduan, horire oso injustu izango litzezke. Beraz, iruditzezat, zorionez, herritarrana ikustea neiko ondo geneukela zehainde, kalkulaute, porque 3,3 iso berdeu, eta tasa beste danak orokorrien 3,2 iso diteu, orduan berez iruditzezat ez zaukelak hazi, inungo desbiaz isoik, bai ikustea, industri bilketie 2019 mezazpixen onartu gendun, da 2018 onartu zaman komunidadien ordenantzie, nik uste 19 hazi ginela hori aplikatzen, aplikauzan garaxen lege hau etzeuen ondik, eta, hain junin berko dugu azterketak etxen, zerbitzuz, jasoketa sistema desberdine, koste desberdine dauzkebe, eta koste hori ja, garbi dago, legik ezateula, herritarra inputa huertzakola, eta banaute emateizkuben kasun, zeu izentzea lelena,
etzen duna nahi, herritarrai pixket gexo isotzie, bestela izinelako ezaten, herritarrak aizila industrian apatzen da abar, orduan, pixket kontu neuki berko deu, ze sistema dauzkeun eta ze sistema ez dauzkeun, herritarraire kostiek aldan gutxine erten da xoen, porque, claro, herritarra power debelako, zer sistema jartzike, ez detuzte legitimatze gaituenik horta. Orduan, irutzezat prudentziz eta jokatzen zeiu berdeula, aldan kaltei gutxineeteko bat da nahi. Bai? Eixe da, oin tasa hau aplikatzik, eguneko estalduri aplikau berra izetik, eman gaitula, numero esek, behitzea eta nola zauren ikustea. Lehenugo, aplikau berri izin behar begaindun, ondala 3 urte o bost, igual akordago ginen, orduan nola zauren herritarrak, eta nola daukegun industrixe, eta igual herritarrak industrixeatik pagatzen jardun debena, igual, ez zuen power izango. Bale, esan demuna, baleo eta balitz danak asko die, orduan, bozketa jarriko dugu, bale? Orduan, aldeko bozkak, abstentzioa, Unai? Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE, beraz, onartuta. Eskerrik asko Unai. 7. 2025erako zerbitzu publikoak eman eta jarduerak egiteagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onespena. 7. honek eukidu EAJ eta Azkoitia baik sartuteko osoko zuzenketa bat. Orduan beraz, lehengo berdine, aldatzean bakarra da, kasu hontane, ekean bakarra da tasakigo, portzentaje batit, eta aldatzean nola portzentaje horitxi dan, 2,8 zen, ala 3,2 zen, lehen bezalaxe osoko zuzenketi onartuko balitzezke, irizpena ja onartute gelduko litzeke. Ez daki batematek, zauzateko dauken? Ez. Bale. Orduan, osonko zuzenketan alde, abstentzioa, beraz, 7. puntu ere onartute gelditzea. 8. puntue, Unai, ez dizut esan, emaitza, baino ez aizu. Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE, beraz, onartuta. Eskarrik asko, eta barkau. 8. pasatze geha. 2025erako Zubiaurre Elkargune Institutoko Kultur, Kirol eta Izi Ekipamenduan eta Ugarte Igaran estaligabeko igerilekuetan eskaintzen diren zerbitzuen izaera publiko ez tributarioko ondare prestazioa arautzen duen udal ordenantzaren lehenengo eraskinaren aldaketaren hasierako onespena. Hamene berdine gertatzezaku. EAJak eta Azkoitia baik osoko zuzenketa bat aurkeztu debe, eta osoko zuzenketa horrek irizpena ja dana aldautzat emango luke. Lehengu bezalaxe, 2,8 iso berrien, 3,2 isotzie proposaude delako. Batematek, zehoz ezateko? Bai, Jose Joaquin? Elkargunearen kudeaketien aldaketie, 2008 egin behar da, baina, atzeatu ingo zatzutela emateu, eta, 2008 behire jarri berko, guk beste aldaketa egiteko. Gaurkoz, 3,2ko igo erin alde. Karrik asko? Esteik? Ez, bosketa jungo geha orduan. Osoko zuzenketien aldeko bozkak? Abstentzioa? Unai? Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa PSE, beraz, onartuta. Bukau dugu xeia, tasa eta zergakin. Eta oin 9. irizpena daukeu, Azkoitiko udalak sustatutako liburu eta bestelako batzuk saltzeagatiko prezio publikoa arautzen duen ordenantza fiskalaren hasierako onespena. Hemen dakarreu ordenantza txiki berri bat, ahalbidetuko juna, udalak liburu bat editatzen maldi mau, edo zein objektu saltzie pentsatzen maldi mau, arautute hon berdu eta ordenantza batin zartute hon berdu horrek. Orduan ez geneuken, eta hori proposatze deu. Oso zabala da, ordenantziek jartzeu liburu eta bestelakoak, hor gauze asko sartu leike, eta prezisu ere daukeu jarrike, euro batetik 50 tartien. Bai eke deuna da, udalan eskumena da prezisu zehaztie, baina udalak eskumen hori tokiko gobernu batzordiei pasatzeixo,
eta bueno, harta erabakitze deunin o proposatzeanin objektu bat eta prezisio bat, tokiko gobernu batzordik onartuko, eta plenoa ekarri berrik ezkenuk eukiko, eta horretiken ordenantza honen redakzizue pixket era oso zabalien eta malguen dao redaktaute. Ez dakit, batematek zoz ezateko, bai, Jose Joaquin? Bai, bueno, herritarren intereseko eta balixo ekonomiko txikiko irabaziri gabeko salmentak izango dela kontutan hartuz, bai etza emango xeula. Eskerrik asko, Jose Joaquin, bai hemen esango deuna da, eta oker zuzendu bestela ana, hemen jartze duen prezisuk gutxinez kostie kubrioin berdu. Orduan, irabazixe, egon leike, nahi zen ezkio. Ez asko, baina, behintzek guztie, behintzek kubrioin berdula jartze deun gauzik. Hau da, zerbait saltzeatik galdu ez deula inber. Orduan, ezin diteula gauzek pentsau saltzie eta baizik eta, behintzet kubriu egin berdula. Zuzendu bestela, Ana? Bai, hala da. Kostea kubritu behar du, baina ordenantzan jasotzea eta legek esatzeo interes publikoango balitz eta hori justifikatuta geldituko balitz izan litekela prezioa kosten azpitik jarri daitekela. Bai. Eta hori ordenantzan jasota do. Hori tokiko gobernu batzorden erabakikoa. Bai. Eskerrik asko, esan deuna, junleike gainetik, junleike azpitik, junleike berdinin. Tokiko gobernu batzordien erabakiko du. Orduan hori esan da, ordenantza honen hasierako onespena, gero, ez dut esan beste irizpen danetan, baina irizpen danak daukebe gero tramite batzuk dauzkebela, honekin ez, gero kukin, azkenek kukin esango zein dien tramitik, eta, baina, tramite batzu dauzkebe ordenantzak onartzeko, eta bukaera kukin esango zein dan tramitie, dana pasau erdebeta. Orduan, ordenantza honen aldeko bozka, aho batez, onartuta. Eta 10. irizpena, 2025erako taxi tarifen onespena. Urtero bezala, Agitaz Gipuzkoako taxi elkartiek proposamena eteu, behauen kostien azterketien ondoren 2025erako ze igoera proposatze ben, eta urten proposau diuena da 2,3ko igoerie. Esan berdeu, kasu hontan, Baiara mailan, mai bat daola, aspetiko udaletxien normalin betian juntatzeie eta Baiarako herrixekan juntatzeie eta danan hartin adostebe, hauei baietz ezan, o ez ezan. Gertau izentzak normalien, azkeneko urtitan, Baiara mailan beti, eta nik uste urte danetan, hauek eindeko eskaerie ondo justifikatze be, zeatik enigoera hori eskatze ben, behauen kostik eta dana aztertute, eta beti onartu izen da. Gaur goizin izen da, Baiara mailarako bilerie eta onartute izen da 2,3ko igoerie. Beraz, ja tramiteare pasaute, hemen ja tramite hori pasatzeko morun gaude, 2,3koe behauk eskaude bena. Batematek, zoz ezateko? Ez, bale, orduan, irizpen honen aldeko bozkak, hau batez onartute, eta berrizeko laui naiz, eta esangot, irizpen dauet danak, aztu intzat tramitik ezatie, 30% esposizio daukebela, publikatzeienetik, alegazitxuk eta aurkezteko, eta ez palitzezke ongo, danak behin betikotzat onartzeiela, eta boletinin publikauko hiela ja danak. Orduan besteik ez dao, eta eskerrik asko danoi.